Igande goizte goiztaldean izan zen erasoa, Grose. Emakumea etxera itzultzen ari zela. Groseko asamblea feministatik erabat gaitzesten dugu erasoa eta kalera atera gara sexu erasoa jasan zuen emakumeari elkartasuna eta indarra helarazteko. Erakusteko nazkatuta gaudela, elkarrekin indartsuak garela eta eraso bakoitzari erantzuna emateko prest gaudela. Gaur egun bizi dugun sistema heteropatriarkal eta kapitalista da indarkeria matxista guztien jatorria eta muina. Boterea emanen sistema horrek desberdintasunak legitimatzen eta iramarazten ditu. Eta gizarteko egitura guztietan agertzen da, eta gure kulturan txertatzen da. Indarkeria da botere erabiltzen duten tresna eta estrategia emakumen eta aurre lesbianen, transexualen, bisexualen, transgeneroen, intersexualen, gorputu eta jatorrian izetako pertsonen aurka, gure bizitzaren eremu guztietan aspiratzen saiatzeko. Baita gau ez etxera bakarrik izuzten garenean ere. Uste dugu horrelako kasuetan zapalutako gorputzoiek usartzera eta erreparatzera bideratu beharko gintuzkela indarra. Baita bizigaren sistema izanetero patriarkalaren errotiko eraldaketa bultatzean ere. Bestalde, indarkeria edo eraso kasu bat dagoen aldiro, ikusten dugu nola jartzen den indarra handia erasotzailearen zigorrezkaeretan bakarrik. Ikusten dugu horre guztiak mesede egin diola aldarrikapen feministen instrumentalizazioari, eta erantzun penala areagotzeko tendentziari. Ikusten dugu feminismo punitibista eta zigortzaile horrek ezinbestean jazarpen poliziala eta judiziala behar dituela, eta justifikatzen dituela indarkeria matxistei aurre egiteko. Gainera, uste dugu prozesu horrek erasoa jasan duen pertsona berbiktimizatzen duela fokua beregan jarri. Erasotzaileen arduraren gan eta indarkeria sexistari bide eman eta sustatzen duten elementuena jarri horrek. Etere patriarkatuari alegia. Horregatik, feminismo antipunitibistaren ikuspegia ezinbestekoa iruditzen zaigu. Lehenik eta behin, aipatu behar da estatistikek erakusten duten moduan, zigorren handitzeek eta delitu kopuruak ez dutela bat egiten. Eta zigorraren justifikazio nagusia diren prebentzio orokorra eta zigor mehatxuaren bidezko inhibizioa ez direla enpirikoki eraginkorrak izaten ari. Bestalde, zigorren azkundeak indartu egin du estatuaren koakzio aparatua eta horrek, albokantena negatiboak ditu gehien bat emakume pobre, zaurgarri eta transgresoreen gain. Izan ere uste dugu justizia penalaren funtzionamendua oso selektiboa dela eta klase herrikoien aurka zuzentzen dela ia modu esklusiboan, gizarte neoliberalen irizpide arrazista eta klasistetan oinarrituta. Esan bezala, bide judizial horiek erasotzailea zigortzera mugatzen dira, bai eta askotan erasotua izan den pertsona birbiktimizatzera. Ez ordea jarrera matxistak izan dituen horren eta gizartearen kuestionamendu eta transformazioa erradikal bat sustatzera. Ez eta erasoa jasan duen pertsonaren babes, osatze eta erreparazio beharrak asetzera ere. Feminismoa ezinbesteko tresna da gizartea eraldatzeko eta demokrazia erradikalizatzeko. Horretarako subjektu arduratsuak, askeak eta autonomoak eratu behar dira, baina baita baliabideak eta eskubideak dituzten subjektu eta komunitateak ere. Eraldaketak despenalizazio progresibo handia eskatzen du, baita baliabide publikoen birbanaketa ere, komunitateak indartu eta aldonduko dituena. Beren segurtasunaren eta prebentzioaren kudeaketa bere gain hartzeko aukera emanez. Bizidentzian kokatu eta bizigaren pertsonon askatasuna aldarrikatzeko atera gara beste behin kalera, baita autodefentsa transfeminista aldarrikatzera ere. Guretzat ezinbesteko estrategia da gure gorputzetan sartu nahi duten beldurraren mezuari aurre egiteko eta gure askatasuna bizitzeko. Ez gara errudun edo lotxatuta sentituko jasandako indarkeria batik. Asko gara ordena patriarkal, kapitalista, arrazista, kapazitista eta kolonial honen aurka borrokatzen eta arrakalak dinamitatzen ari garenok. Eta beti egongo gara elkarrekin. Lagunekin, amekin, amonekin, alabekin, maitaleekin, ikaskideekin, lanekoekin, bagoikideekin, bizilagonekin, herrietan, kaleetan eta auzoetan gure artean artikulatzen, saretzen eta aliatzen jarraituko dugu. Indartsua garelako eta kolektiboan sinisten dugulako. Finean bizitza aske eta feministetan sinisten dugulako. Eraso matxistarik ez, ez grosen, ez inoi, ez inon. Gora borroka transfeminista! Gora!